Beno, goizeko 10:56 eta hementxe konpondu beharrekoak konpondu ostean, hementxe dugu gurekin Luischo Fernandez. Egunon, Bai, Luischo? egunon, bai, teknologia arazoak, ezta? Bueno, teknologia arazoak hemen etxe honetan eguneroko kontuak dira, esango dugu, Informatika enpresa baten ere, bai, batzutan, Bai, bada. Tranquil. Vale, lasaia guztien nauzu. Bueno, zer modu zaude, ze oporregunak ere ondo jango ziren, ezta? Bueno, irakasleenak izatea tokatzen zaiten eri, zirkustantziengatik, urteko orduak betetze ditugu bestela ere, Bai. eta horregatik guki genuen, bi asteko etena aste santukoa, baina hemen gaude berriro ere lanean. Bueno, dena ondo joan zen, ondo aprobetxatu duzu, eta... Bai, espero dut zuk ere, eta gainerako entzuleek ere. Ala egin genuen, bueno, esan duzu ikasle modura edo, horrek esan nahi du orain ikasturteko azkeneko txampan sartzen garela, Luischo? Bai, pentsatzen dut enpresa askotan horrelako zikloetan egiten direla gauzak, ezta? Eta uda bitartekoa sprint bat izaten da, eta... Bai. Baina, bueno, teknologiaren gurpila eta internetek guztian funtzionatu behar du, eta horretaz ere arduratzen gara. Teknologiaren gurpile horrek bai. Bueno, aurrera jarraitzen du, etengabean, Eta sustatu publikatzen ditu albisteak egunero. Egunero. Bat edo bi, baina jai izan, oporrak izan, abuztua izan, Corpus Christi izan, berdin. Ala izan da, Aste santuko egunetan, oporregunak hartuta ere, sustatuk, beti hortxe bizpairu albistea argitaratu ditu. Bai, ala da. Eta batzuk, ezta? Aztertuko ditugu. Bai, pues bai, ez dakit, webgunen errepaso bat iruditzen bazaizu, iragarpen batzuk eta hola egin ditugu, partekatzen dudan pantalla bat Twitchetik ere ikusi ahal izan dadin. Bai, gure entzulei ere, zaretan esan diegu, Twitchetik, sustatuko kanaleko Twitchean, Twitcheko kanaletik, zuzenean, jarraitzeko aukera badute. Vale, eta oraintxe ari naiz erakusten adibidez, privacy.eus. Privacy.eus, o privacy.eus. Bai, pribatutasuna, baina ingeles ez, V batekin, privacy, eta Z-I batekin. Bai. Eta, Euskal garatzaile batek, Xavier Durruti delakoak, atara du, eta euskarazko, gazteleratz eta ingelesez ere badago, hizkuntza aldaketa ikusten nahi zen ez orain. Bai. Baina, bueno, albiste batzuk eta hola, nola zaindu norberaren pribatutasuna, ez ditzaten gure kontuak hackeatu, eta olako kontuak. Alegia, honek ere, barkatu litxo, nabigatzailea ere euskaraz jartzeko aukera, konfiguratzeko aukera eskaintzen digu. Bueno, horretaz ere igual egongo da informazioa. Edozein kasutan, software librearekin ere gauzak txukun egin daitezkela, eta euskaraz esplikatu daitezkela, pues honen berri izan genuen ondala egun batzuk, eta aste santuko egun horietan, .eus bat berri bat gehiago, iragarri genuen, eta izatez, beste bat ere bai, aste santuan ere, otoi.eus ere ezagutu genuen, lehenagotik zegoen martxan, baina etzan iritsi gure uinetara, fedea eta espiritualtasuna gure hitzetan, haizu. Euskeraz, lantalde majo batekin, hain zuzen ere, bere sare sozialetako koordinatzailea eta ezagutu nuen, egunean behineko final bat irabazi zuelako. Bai, Bai. Nor gara, esango dizut, Bilbotarra baina Zarauzko neska bat da, izena, Alba Estrada. Korrika bukatu zen egunean, EITB-rekin antolatu denuen... Bulebarreko, ez, ekitaldi berezi bat. Zuzeneko ekitaldi berezi bat, zuzeneko partida bat, eta emakumezko honek irabazi zuen, Alba Estradak, eta bide batez, berakin barriketan, eta interneten hau egiten zuela, irakasle bat da, aparte, eskola batean, baina hau ere egiten duela, eta orduan, otoi.eus ere, aste santuan iragarri genuen. Bueno, hori... Beste albiste bat. Beste .eus bat. Paperezkoak.eus. Paperezkoak.eus. Eta hau da, Zarauzko garoa liburu dendak, liburu denda baino gehiago da, interneteko ekimenak eta egin izan dituzte aurretik ere, eta orain, arpidetza bidez, aur literaturako paketeak, kaxak bidaltzen dituzte. Liburu ilustratuak baino gehiago dira. Arpidetzen zara, eta hilean behin kaxa bat jasotzen duzu, nun liburu bat egongo den,
akaso jolas bat, instrukzio batzuk gurasoarentzat nola azaldu liburu horren umeari, Mhm. eta, bueno, uste dut, ari diala arpidetza batzuk jasotzen, sustatu nire esplikatu genuen nola dan, eta webgunea bizitatu ezkero, hor ikusten dugu, Twitchen zaudetenak ikusten duzu, ontzitxo bat, paperezko ontzitxo bat, Beharrezkoak, itsasoan. zera, eta arpidetu zaitezke, edo urte osoko arpidetza duzun egin nahi ere, opari gisa ere bidalketa bat antolatu eta jasoko duzu, Hori probatzeko. izan behar nun, opari gisa Gustatzen ere, bat zaizu. opari Bai, polita izan daiteke. 2 eta 7 bai, urte bitarteko haurrei, ezta? bai, Hiro, hori da. ipuin ilustratu bat, Hori da. oparitzeko aukera eskaintzen du paperezkoak puntu eusek. Bai, 2 eta 7 urte, hori da, zuk hori irakurri dugu eta. Eta Mhm. beste puntu eus bat, bueno, aste santuan ez, baina astelenean jaio zan, bueno, edo Bai, behintzat astelenean iragarri zan, orain ikusten ari garena, enpresabidea.eus. Eta da, atari edo webgune horretan, bai. agerkari ekonomiko bat, salmoi koloreko prentsa esaten zaiona, adibidez gazteleraz eta ingelesez, ez? Prentsa ekonomikoak Ekonomia albisteak tradizionalki daukan koloreari buruz, kolore hori, bai. baina internetera begira eta antolatu da nik uste dut Katalunian enpresa batek, Totemedia delako komunikazio enpresa batek, badauka via empresa.cat izeneko webgune bat, eta haren euskarazko bertsio bat egin dute, erreakzio euskaldun bat bilatuta, kokatu Mm, dira Bilbon eta Donostian nonbait, eta, bueno, pues, iritziak eta albisteak, ekonomia, enpresa, eta pixkat teknologia mundua ere, bai, bueno, teknologia oso lotuta dagoelako enpresarekin, orduan, sustaturen kompetentzia baino ez dut esango, baina sustaturen osagarri bat. Jaio dala, jarraitu daiteke Twitter eta LinkedIn bai, eta arpitza boletin bat ere baukate. Eta, bueno, pues beste webgune bat, lau.eus, egun gutxitan jakin dugunak eta berri eman dugunak. hori da, ezagutara eman direnak. Ez dakit nik Bai. horrelako aste emankorrak edo izate ote diren, hainbeste puntu eus sortzea ia aste Ba, erdi batean. ez dakit, suposatzen dut erregistratzen direla, ez? .eus dominioak asko dira, ekimena oin dela urte batzuk jarri zen martxan, inauguratu zaneatik exito bat izan da, uste Bai, dut. izugarria, bai, bai. Milaka dominio batzuk behar zituzten justifikatzeko eta ekonomikoki balio zuela, iritsi zian horretara, eta orduan orain, ez bakarrik dominioak zertzen dira, baizik eta, bueno, .eus dominio bat, erde asko eduki batekin ere osatu daiteke, Mhm. baina kasu honetan aurkeztu ditugun lau gauza hauek euskaraz informatzeko, bueno, paperezkoak informatu baino zerbitzu bat da, besteak gehiago dira informazio zerbitzu batzuk, ez? Eta orduan, bueno, gauza mugitzen jarraitzen dute, eta posteko zerbait, Bai, ez? ongi etorriak izan daitezela Bai, noski. denak. Azkeneko honek euskarazko agerkari ekonomiko digital berria aipatu duguna, Bai. enpresabidea.eus. Bueno, eta ekonomia kontuak edo ez dakit, mundua gobernatuko dutenen artean edo gobernatzen dutenen artean, horien artean Elon Musk. Bai, Lusk. munduko gizonek aberatsena Hala hala dago definitu izendatuta, dute, ezta? uste nuen Amazoneko jefea zela, Jeff izango ote baina zen. Bai. Jeff Bezos ote zen, baina, bueno, aste honetan nola Twitter erosteko apostua egin duen, oraindik ez da gauzatu, guztiz, erosketa hori, Oraindik guztiz ez da gauzatu, Ez, berak jarri du prezio bat, baina jendeak akziodunek saldo egin behar dizkiote. Saldo egin behar dituzte, euren akzioak, hori egia da. Bai, bai. Esate duten prezioa ona dala, eta ekonomikoki zentzua lukela, jenteak akzio nagusiek saltzearekin aski izango zen, kontrola hartzeko, ez du behar ere euneko euna, logikoki. Gizon hau ezaguna da beste enpresa batzugatik, Tesla, autoelektrikoak, SpaceX izeneko espazio agentzia, eta Starlink izeneko internet, sateliten bidezko Satelite internet bat, edo ez? Bai. zerbitzuak, eta, bueno, hau zabal bat ere bada, aberats, zergak gustuko ez dituen aberats bat, Bai, zeren, bueno, ez dakit nik berak eta, hartutako erabakietako batzuk ere, ez dakit, aztertu beharko litzateke, zilegitasunetik gertu, zilegiak egote diren edo ez. bueno, orain, Gobernuek ere pixkat anparatzen dute, tipo honen jarduera hori.
Bai, bueno, kontua da, Twitter erosi dut, Twitterretik, milionario batek erosi du. Bueno, aurreko jabeak ere, pues, ez ziren otoi.euseko bultzatzaileak, uste dut, Dakigula ez, ez. Ez. Eta Zarauzko liburu dena batekoak ere ez? Hor gaude, hoiek ere Twitterren gaude, gu ere gaude, segure irratia, Luitxo, Inigo Arretxe ez dago, ez dakigu zergatik, baina orduan, aberats batzuen tresna ekonomiko bat publizitate bidez funtzionatzekoa, Bai. horretarako da, baina ne ustez ondo antolatua dago Twitter. Baina honek zerbait aldatuko du, Ez dakigu, Twitterreko eguneroko hortan ez dakigu, erabiltzaileok garenok edo erabiltzen dutenek nabarituko dute zerbait ez dakigu. ez dakigu. Nire apostua da, lasai egon, Twitterreko erabiltzailea baldin bazara, ez ies egin emergentziazko eskilaretatik, larrialdeko eskilaretatik, eta Twitterrek funtzionatzen baldin badu, orain arte bezala daukan funtzio nagusi bat, eta da, zuk erabakitzen duzula nor jarraitu, Bai. eta nor jarraitzu horretan gainera, badaudela filtro batzuk, isilarazteko berba batzuk, eta tal, baina modua baldin bada, zuk erabaki nor jarraitu, eta jente horren edukia kronologikoki ikusi, Bai. zer hori da ez dutena egiten ez TikTok, ez Instagram, ez Facebookek. Antolatu egiten dizute zer ikusten duzun, Bai. ustezko algoritmo eta zure eta interes batzuen arabera. Zure interesak dianak. Zuk ez duzu erabakitzen, beraiek antolatzen dute. Hori da. Vale. En Twitterren, en cambio, baldin baduzu, ni jarraitzen ditut 3 kontu bakarrik. Demagun, oso simple. Peru, Marixe eta Segure Irratia. Eta 3 gauza kronologikoak ikusten baditut, funtzio horrekin ondo funtzionatzen du. Eta gainera, nagusiki testuak, TikTok edo Instagram da batez ere irudiak eta jentea dantzan eta polita eta beira kartutxo dinamikoagoa bezala, bai. Bai, dinamikoagoa, baina informazioa zuzendua, informazioa eta iritzira zuzendua, hobeto moldatzen da testu labur horiek akaso irudi gehigarri batekin edo lesteka batekin, eta ni Twitter zalea naiz. Eta hori aldatzen ez duten bitartean, funtzio eta zea horiek bitartean ez duten aldatzen ez dituen bitartean, ze horrela nola bai funtzionatzen du, ez da negozio bat superrentagarria, baina hau da, dividendo handiak emango dizkiona zerari, ustez, baina bada funtzionatzen duen negozio bat, margina txikiekin, publizitateak gehiago ematen du, gastatzen duen da baino. Hori, gehiegi aldatzea ere etzaio komeniko. Ez, jakinare zenbaterainoko garrantzia duen sare sozial horrek, ze egunero erabiltzen da, eta, bueno, dituen adar desberdinen artean, behintzat nik deskribatu dudan funtzionamendu basiko hori, onartzen, espada aldatzen, Musk izan, jabea, Aita Santua, edo Jeff Bezos bera, batu santu, eta beste santu, baina, ala gaude, estatu batutako botere ekonomikoen mende, eta gu, tokitxo ator, eta beka aurrea. Bueno, egia da, gauzak aldatzen ez diren bitartean, jarraitu bezala, edo izan dadila, jabea nahi duenak, Luiztxo? Bueno, alduenak. Edo alduenak, hori da. Nik erosiko nuke, igual, 1 eurotan baleo salgai, hartuta bion artean erosten dugu, abertzen ematen du. Hori da. Baina, 54 milioi da jarri duena Elon Muskek, eta nik ez daukat horren. Nik ere ez, ala ere, hitz egingo dugu gure artean, eta zerbait egin dezakegun, bai. Bueno, Luiztxo, eskerrik asko, aste bikaina izan da urren arte. Bai, datorren astera arte. Vale, aio, eskerrik asko.